Gaur egun asko kezkatzen gaituen gaia da, Matia kalea jaiegunetan peatonalizatua izatea ala ez. Hemen dugu alde batetik, Ane eta Nindek eta beste aldetik, Jatxe Etor eta Iu. Nire ustez Matia kalea peatonala izatea ona da. Honela kutsadura gutxiago sortzen dago. Jatxe, ni ez nator bat, ze adibidez Matia iztean, inguruko kaleak kolapsatzen dira eta trafiko pila bat dago. Jatxirekin Mesedez, errespeta izazu ninberen txanda, ninbe, dekatu alduzu. Bai, ni esker. Bota, Julen. Ni ere Jatxirekin bat nator. Ninbe baina Matia kalea peatonala da bakarrik jaien urtean. Hau da, lan ez dagoen egunetan. Horregatik ez da sortzen beste trafiko. Baina gauza bat, nahiz eta bakarrik peatonala jaiegunetan ni amamaren etxera joan behar naiz eta Matia kaletik pasa behar naiz. Orain bai Etor, zure txanda. Ez altzarete konturatu Ane pertsona bakarra dela. Ezin du kale bat kolapsatu. Anek, adibidez, gaizki giratzen du eta orduan atzetikan jarraitzen dioten guztia, trafiko pila bat sortzen dute. Bakatu nik bat gira bamena, Mesedez, itzul gaitezen gaia. Matia kalea peatonalizatua egotea. Peatonarentzat hobeagoa da. Horrela, horien zibiltzeko espazio gehiago dago. Nire ustez, amamaren etxera joan zitezte bizikleta Ane. Sanoa da eta gainera, Jatxik esan duen bezala espazio asko dokazu peatonala denean. Utzi jozun eskatxari pakea. Barkatu, ni ez naiz neskatxa, ni Anderea nahi. Ez dago denbora esan nire kontra, zu defendatzen ari nahi. Mesedez, bere etzutzeko berez esan behar aldo. Beti ez ustez azten zarete, hartu autobusia eta kitxo. Bueno, eztabaidak hain errespetu gutxirekin doanez eta hain gaizki bertan bera utziko dugu.